Nik bizitza gogorra izan dut. Ni ere kanpotara naiz, baina ez dut ezirik pasa. Errefuxatu izatea ez da erraza, eta oztopo asko ditugu. Lana topatzea oso zaila egiten zait. Diskriminatua izan nahi zen arren, ez diot inori minik egin, ni nirean zentratuta nago. Naiz eta nire bizitza triste izan, alde onak ikusten ditut. Edozein momentuan heriotza etor daiteke, horregatik bizitza aprobetxatu behar da. Benetako zauriek ez dauzkate markarik.